Bidaiatzea eta kultura berriak ezagutzea zoragarria da, baina Europako beste herrialdetako gazte eta profesionalekin batera egitea esperientzia eraldatzailea da. Erasmus Plus gazteen trukerako programa bat baino askoz gehiago da. Hain zuzen ere, ikaskuntza partekatuaren bidez, garapen eta hazkunde pertsonala sustatzen duen esperientzia hezigarria da. Gipuzkoako Foru Aldundiko gazteria zuzendaritzatik 10 Erasmus Plus proiektu baino gehiago bultzatu eta garatu ditugu, gaztematika sareko hainbat udalekin batera. Horietan guztietan, gure lurraldeko gazteak eta profesionalak berdinen arteko harremanak eraikitzen, hazten eta ikasten ikusi ditugu. Alemaniako Bisbaden udaletxeekin egindako Erasmusa izan zen jasangarritasunaren inguruan. Horrek ematen dizu aukera bai hemen eta bai mendikanpo Alemanian jasangarritasunan ingurun ze lanketa egiten dien. Eduki genuen aukera adibidez, hango zenbait eremu naturalak bisitatzeko, hitzaldi batzuk jasotzeko, beraiek nola eramaten dituzten aurrea gaztelekuko ekintzak jasangarritasunekin erlazionuta. Horrez gain, gure gaztentzako oso esperientzia poliki izan zen, beste gazte eta kultura desberdinak ikastea edo ezagutzeaz bain, baita ere gaztelekuko gure harremana sendotu da. Gaia garrantzitsua izan da, ze azkenen iruditzen zaigu baita ere, helburu batzuk eduki behar ditula gure topaketa horrek, baina helburu horietatik haratago momenturo ematen dien hartu emanak eta aurretik emandako prozesu eta ondoren mantentzen dien erlazio horiek oso aberatsak dira, bai gaztentzako, guretzako eta baita gure kasun Ordizia herri bezala eta Bisbaden herri bezala. Gainera, Europar Batasunaren programa honi esker, Europako gure lankideekin batera gazteentzako garrantzitsua diren gaiei buruzko proiektuak ere garatzen ditugu. Izan ere, gazteria arloko eragileen lehen topaketa eta trukea antolatu genuenetik, lankidetza sare indartsu bat osatu dugu.